Hau da Mikel Laboa ezagunena. Txoria txori, izarren hautsa edo opeio peio abesten zituena. Baina Laboa mitoa bada ez da soilik kanta eder horien egile delako. Tradizio eta traizio hitzen artean dagoen muga lausoan ibili zen musikari handia, funambulista bailitzan. Eta oreka deskubritu zuen. Laboaren aldea purtzaile eta berritzaile horrek sortu du mitoa. Belaunaldi berrien mirespena lortu zuen nahi gabe ziurraski. Izaera xaloak gazte horien gonbidapenei baietz esatera bultzatu zuen. Fermin Muguruzarekin kortaturen garaietan ehun ginen kantan kolaboratu zuen. Hamar urte geroago Dutekin jardun zuen Gazteluak kantan. Eskozia Irlanda ere baina nonbait Nafarroa ditzateke gure ama Nafarroa Lisabo, Ruper Ordorika, Xavier Montoya eta Naiz Rosarekin ere jardun zuen besteak beste. Lezoko taldearekin egin zuen hil aurreko azken kolaborazioa. Jarri den da zuiak arrasaturik Zeru, zeru eta lur guziak Ni ere ama, nahi enekien ni Eriona da zeru eta lur guzia Aixi zedieneak eta daude Etengabeko hartu eman izan da Laboak belaunaldi gazteagoekin izan duena Bera kolaboratu eta gazteek Laboa omen du Horren adibide 1900 eta 80ean kaleratu zen txeroki diska Sutagarrek esaterako aika mutilen bertsio mitiko hau egin zuen. Negu gorriak taldeak gaberako aterbea moldatu zuen besteren artean. Hogei urte geroago iritsi da txinaurriak. Ruper Ordorikak gure bazterrak kanta moldatu du esaterako. Zendizkidanean Maite ditut maite gure bazterrak Unibertsala ere bada. Atzerriko artistengana iritsi zen Laboa. Rimbana kantari palestinarrak bertsionatu berri du Arramazka taldearekin. Zelaztu ez daitezelaka Txoriak txori izango da gehien moldatu den kantuetakoa. Joan Baez. Jon Kelly. Ezen gehiago txoria izango Etxanik txoriak nuen maitze Etanik, txori, eta baita zeinu hizkuntzan ere. Ego
Oak ebaki banizkion Neria izango zen ezuen... Bestelako disiplinetan ere egin zaizio berrikusketak. Laboaren obra deseraiki eta bestelako espresioetan muntatu dute hainbat artistak. Manuela Carretas, dantzari italiarrak Aika Mutil kantarekin dantza flamenkoa egin du. Amilotx, dantza taldearentzat inspirazio iturri ere izan da Laboa. Bilakatu zen bizigai Hautzatzarkikan uste gabean Noiz baitina den guen nahi Eta horrela bizitzen gara Sortuz ta sortuz gure aukera Atsedenik hartu gabe Juan Gorriti artistak Laboaren obra oinarri hartuta bi eskultura egin ditu. Ezaguna da era berean, kantariak Jose Luis Zumeta pintorearekin zuen harremana. Bereak dira gainera Laboaren disko gehienen azalak. Eta bertsolarien mundura ere egin dute jauzia kantariaren doinuek. 2008ko Bizkaiko txapelketan, Igor Elortzak Izarren Hautsa kantaren doinua erabili zuen bakarkako saioetan. Ze gauz polita agertzen dan egunean geuk esateko bagara lotza baina berotzen jaku bihotza Ze ondo maitasunean behin topatzen dugunean 2009ko txapelketa nagusian ostera Maialen Lujanbiok martxa baten lehenotak kantaren doinua erabili zuen. Lengo amonen Zapi gaineko gobaraz Gogoratzen aiz lengo amonaz Gaurko amazta alabaz Josei tazuei mila zorion Miresmenaren ziraraz Tamaituko dut txapel zati bat Zue guztionzat lagaz Mikel Laboaren seisokak kultur munduko sare handia osatzeko gai izan dira. Musikari askoren ustez bere obra oraindik amaitu gabe dago. Berak ere kantua ez baitzuen zerbait bukatua bezala ulertzen. Denborarekin ondu edo txartu daiteken zerbait zela uste zuen. Hei nana. Ez egin ez da. Haini. Zeixine! Musikari hain zen, baina bere obrak bizirik dirau. Zeixi esinikie poena ba nahiena Naiz rosa ikar haturik